Bueno, gaur eguna llegatu da, Mudel Euskadi 2017an gaude, goizan goizetik gara hemen Gasteizen, eta era guztietako gaiak landu ditugu Mudelen inguruan beti, ez? Hasteko, Miguel Ilusieta eta biok egon gara UEUren eredu pedagogikoaren gainean hitz egiten, eta gero horren plasmazio praktikoa nolatan izan den graduondoko batean, iraupen luzeko graduondoko batean, nik uste dut. Irudi aski argi eman dugu laguek azken urteetan egindako lanaz, eta gu behintzat pozik egon gara. Ondoren, komunikazioen txanda izan da, guztira 9 komunikazio aurkeztu dira, gaiak anitzak, eta bakoitzak bere esparrua landu du edo bere esperientzia partekatu du. Ekarpenak nire ustez, kasu guztietan, erabat aberasgarriak. Hola izan da. Ondoren, mailingurua izan dugu, 3 emakume izan ditugu hizlari eta neu gidari, eta online irakasleari buruz hitz egin dugu. Eduki behar dituen gaitasunak, formazioa, gaurko panorama, eta pixkat ikasleari buruz hausnartu dugu bebai, baina online ikasle nolako izan behar da, eta oso interesgarri izan da. Eta goiza amaitzeko, bazkaldu aurretik, berriro esperientzia pertsonaletara bueltatu gara, baina kasu honetan modu labur batean, 5 petxakutxa aurkeztu dira, eta horregen ustez jendia gustora ibili da. Oso interesgarriak. Eta gainera, denbora errespetatu dago. Ez da gazen.